Uxueren etxeraino egingo dut lehen buelta, erretzen ez duenean, hau ibiltzen da erreta. Afal ordutan jardute omen du, zigarroagatik eskeka, guizton kaja bat utziko diot, berak ez du erosten ta. Ez dut esango hau denik, guztiz opari aparta, tximiniatik heitsi da, zalapartak zalaparta. Uiston kaja bat topatu deta joe hause degu marka, olentzeroke ez dakizein dan nik erretzen dudan marka. Eta Sebastian berriz ezagutzen dugu denok, txampaina maite dutela gaur bertsolari haundiok. Lehenago edozein esan du baina, badakigunez guk biok, fresko urarena ziurra data, moexandon utzi dio. Zainengoen olentzerok egin du bere pisita, zerbait ekarriko zidan, lehendik negon sinetzita. Txampaina ere marka benepen, aukeratu du polita, ta botila bat nolatan utzi, zerbait ekartzen hasita. Potro agertzen da baina, romantikoa ze osti, honek eiza kontuetan, jadanik egin du aski. Ta hurrengo urtetan aita papela, hartu beharko du noski, pañalka jabat utziko diot, instrukzio eta guzti. Pañal kaja bat utzi dit, ia enago arriskun, hau nola Kristo sartu da, tximinipeko txirristun. Olentzero hau plakoa dator,
Ez da uiaz bezin astun, iarritzen jarrian nago, katuak nola janez du. Txalak berriz baditu, jazteko hainbeste marka, ternua jertze beroa, Salomon ez da abarka, baina nolatan utziko diot Pirinioetako mapa, seguru oraindik adarra ere igo gabea dalata. Krisi garaian plakatu zaigu olentzeroseko, ta ez du pulamenturik oparion bat usteko. Ez detau jartzen adarra edo Pirinioeta joateko, preparatuta egon behar da holtzara igotzeko.